Bai, Severio, eta azken galdera. Galdera bizkat desberdina izango da, ez? Lehen sektorea eta euskara beti elkarrekin ibili izan dira, baina zeu ere bai, ez? Ni gogoratzen naiz ume nintzela, Andoengo ikastolan, Jose Mari Severio pertsona ezaguna zen. Mendira joate ginean, eta beti euskara erlazionatzen genuen Jose Mari Severiorekin, ez? Gero zu Gasteiz ere etorri zinean, pentsatzen dut, kontseilari ordea izan zinela euskara munduan, eta Olabide ikastolan de, ibilitakoa zera, administrazio kontseiluan eta idazkari bezala. Nola ikusten duzu gaur egungo euskararen egoera, Gasteiz bezalako hiriburu batean, ikastoletan, zer esango zenuke euskarari buruz? Bueno, esan dituzun datu danak, horrela dira. Bistan dago, nekazaritza sektorea eta euskara Euskal Herriko lurralde zabal batean elkarri lotuta egon direla. Euskararen etorkizuna ez dago nekazaritzan, euskararen etorkizuna hirietan dago, euskararen etorkizuna gizarte osoan dago, eta alde horretatik Gasteiz importantea da. Donostia da bezala, edo Durango, edo Arrasate, edo Bilbo da bezala. Orduan, Gasteizen ere ikastolari lotuta lan pixka bat egin genuen, orokorrean Jaurlaritzan ere euskararen munduan ibili nintzen, urte gutxi batzuk, baina ibili nintzen. Nik uste dut euskarak eskatzen duela konpromisoa gizarte osoarena, konpromisoa irakasleena, konpromisoa gurasoena, konpromisoa azken batean ikasleena ere, eta konpromiso horrek dakar erabilera eta erabileran dago kakoa, ez da. Ezagutza bai, baina erabilera ere bai. Egia esan, ez gaude nahi genukeen bezala, nire iritziz behintzat ez gaude nahi genukeen bezala, baina esparru askotan ikiragarrizko aurrerapenak egin dira. Eta nork izan behar zuen orain dela 30 urte, euskarak daukan presentzia unibertsitatean, edo euskara daukan presentzia lan munduan, edo euskara daukan presentzia beste aisialdian eta bar. Ez dugu lan nahikoa egin? Baina egin dugu, eta aurrera goaz, eta nik uste dut kontzientzia horretan sakontzen baldin badugu. Eta pentsatzen baldin badugu gure herriaren herri bezala daukagun etorkizunean, euskarak ezinbestekoa dela, euskara garrantzi ikeragarria duela. Euskaraz erabiltzen baldin badugu arlo guztietan, eta euskara erabiliaz gozatzen baldin badugu, nire ustez etorkizuna daukagu. Nik baikorretik gehiago daukat, ezkorretik baina. Pentsatzen dut bere goraberatxo guztiekin, baina aurrera goazela. Eskerrik asko, Jose Mari, elkarrizketarengatik. Zueri eskerrak, eta nahi duzuen arte.